Gurien mendize beti eukigu gure familizen mendize hor. Eta beti eskapadak beti egin joguz, bai gurasoakaz, eta beti biligara kirolien sartunde. Eta gero ja, eskondute gero, umiekaz be hasi ginen mendizen, eta pentsau gendun, inoz ezer pasau ezkero, igual Federeti egokizena izango zara. Eta arrolapera lleguen itzen. Niretzako mendiza azkenen, da eskapatoriza bat, urtetako zurrunbilo horretatik, gunerokotasuneko izen bierra, izen eskapatoriza bat niretzako da. Nune motostena arnazgune bat, eta izen aldazen, liurrie, pentsau beste dozetan, edo simplemente ez pentsau bezetan, eta gune egon, eta gero aparte nire bizitzen beti egon da presente, izen gurasoegaz furronetiaz aste buru pasa, edo opor danak, abuztuko opor dana, mendizen pasau, edo alde batetik edo bestetik baukiot mendireko junizinaz beti, eta hori, eta gaur egun be, holan segitzen dut, eta heldu zen momentu bat, nun egon nintzen federaute Durangoko alpino taldien, baina, ez tozten erakartzen hainbeste, ze ambientie beste bazan, nausizauko entzako bideratuteko ekintzak eta biesan, eta toponan arrolap, eta ikusi nahi mazlako neskan talde bierzabala bultza hori, eta iruditu daten aukera ona, bertara sartzea. Asko betu aldala esango neukenik. Egize da azken urtietan, lasterketa edo, izen ekimen batzuk badabiz hori bultzatzen eta emakumeen presentzia gerozta gehiago bermatzen. Baina badauz beste batzuk, ez dutzen amoten presentzia edo ez dutzen amoten garrantzi hori, eta hausena estankaute, apuntetan badi ondo, eta ez bai apuntetan, ez da pasetan, ezer. Baina, ikusten dut, lehen baina osasuntxu hau dauela esango neuke. Nik lasterketetan barik martxetan nabil, eta martxetan nik bai ikusi dute hor gorakadi egon dela, eta adin ezberdinetan gainera. Azkenien ez daroazu lasterketa baten daroen potentziza, eta purbet adin zera abanikue gehiago zabaltzen da, ez da. Justo azte buru nukinan konversazioa lagun baten gazunen inkuruen, eta ez daki, batzuk ikusten da, eta batzuk badabiz horren apustu egiten, izen 150 eta 150 izetie, izen nire aurreko urtien pasaiaten, domusa baten, emakumeen izen emoti harinago hasi izan, lortzeko 150 eta 150 hori. Hiru handiak bat usto bela horren apustu egiten, izen igual sosketan ez dakit zer egiten da, baina igual emakumeen presentzia handitzeko, igual zuzenin sartzen da, ez dakit badauza alternatiba piloan ikustot oreka hori lortzeko. Eta martxetan, Martxetan, nik uste martxetan ez dauela olako diferentzizeriko nino. Badaue, bai igerten da, gorakadi hori bai. COVID ostien horre gorakada handiz egon zan, nik ez dakit izen zan, ez geneukelako aukerarik kalera urtetako, eta esaten zan du, aukera dau mendire urtetako, ez dakit hori izen zan arrazoietariko bat, baina federatutako jentiebe bapatien mendi federazioa topera banteu zan. Gurien hoi momentuen taldien 22 neska gara, eta pizkatorre antolakuntza taldien edo nahiko gauz, nahiko neska gauz. Nik uste gainera arrolape barruen lantalde diferentiek edekoguz, eta neskak lantalde guztizetan dauz. Horretan nahiko ondo ekipareute gauz. Badauz lantalde diferentie, badau arropakaz enkargetan dan lantalde bat, gero mendi jaian bertan barruen be lantalde diferentie dauz. Badauz hornidurakoak,
korrikalarien poltsana dau beste bat, dorsalana dau beste bat, eta hor barruen, bakoitzien egongo gara 10 lagun, eta danan artien, neska, mutil, dano gauz. Eta lanerako ez da, basu neski zara eta hau bestingo zu, duzu mutil, ez. Ez teko guolako banaketarik. Lana danona da, eta danon artien ataraten da aurrera. Ni ustez guztiz. Leire eta Maialen bat. Leire eta Maialen bat topera diez, hombre. Eta gaur egun topera jarraitzen da, ikusten dozu zen maiadan segitzen da, eta Ainara. Hori Ainara bai. Eta ez dakit, da pasada bat, zelan hasi zien eta gaur egun zelan segitzen da, ez duzu, Niretzako referente handiz. Nik uste gizen bizan supergogorra, azkenen zuk ezauzune, inguru supermaskulinizago horretan, de repente igual martxa bat, emegotie bi neska bakarrik, lasterketa ultra distantziako lasterketa bat, bi neska bakarrik ikusti, eta zu izetia bat, esatuzu, eske janin biztie. Nik uste hori zengo zela... Eta nik uste orduen ez zauela, bez, gaur badauz lasterketatan banan dute emakumezkoan podiune eta gizonezkoan podiune. Garai horretan podiune bakarra zan. Eta podium baten neska bat horra gertutie, bai. Azkenean nik uste presentzia dagoen egin, eta gero ez da neska gehiago kopuru handitzen doien egin nik uste positibo gala, ez? Azkenen ez izatie kontrako norantzku ez, eta ez izatie gero ez da emakume gitxo, ikustie gero ez da gehiago duzela, nik uste positiboki mantentzen dala, hombre. Idealena izango zen, piloa gehiago egotie, baina, balduko gara, zuten ematen horretara, ez? Nik uste eta azkenen bete gongo dala zerreiteko, eta izango dala konplikau eltzie parekide horretara, izen uneko horretan barra. Helduko garela nik uste baietz. Baina bier asko dago horretik. Pilo bat. Azkenien, bidien arantza asko dauz. Eskarmentu taldien, nik. Hombre. Zu baino horrez hartu naz, nik. Taldekide moduen nik ez dote beti ondo hartu nizen naue mutiepe bai egiz esan. Ez dut euki eta martxetan eta eurek karreratan askotan kurtzetan gara. Gu oinez eta honet atosatetik arraplan. Eta saludaten zaitzue edo eta harreman hona aukin dut beti. Eta atzetik etorri den neskakaz, arro honek ondoan eukine. Nik behar den, ez, azkenen hartu nintzenien ikustie irantzua, leire bat, eta ikustia hainbeste esperientzia ekon jentia hauela taldien, horrek eskertzen dau piloa eta errestotzu asko bidie. Bai izen edozein txalantzetarako, ez dakit, piloa gauztarako, orduen. Eta bakotxa da biela bere munduen, azken irantzu martxetan, edo ni lasterketetan, baina, ez dakit, nik uste dut, eko gule zer partekatu, izen bendize, eta gero, ez dakit, nik uste dut, eko gule zer ikasi bat egazten gandik, eta zer partekatu, ez. Eta gero nahiz, eta ez, badauz lasterketak, ni ez noa, baina eurek badoaz, eta basauz hor, inketa, esaten da nahi, aber zelan dauzen, zelan doaz. Bai. Ez dakit, ingurue, segurue da, eta azkenen etortie eta ikustie emakumeen partetik, ikustie, eko gule talde bat, eta gabizela horra apurke gauzak egin nahizen, parkatu, eta, ez dakit, ikustote... Badauela hor babes bat. Hori da. Ez dauki, bagoi ez dakin hor, zer inor animetan da, eta WhatsAppadeko gu neskana. Bai, klaro. Arrolapeko neskak, eta sudadera paideko guze, bakarri guriek. Taprakak. Bai. Gainera, gaur, egon gara berroetan, egiteko keda bat, izen mendire juteko, azkenen mendire juteko, eta gero baskari bat egiteko. Azkenen eskusi juntetako, ez da, mendi buelta bat egin, eta gero juntetako, batzuk elkar ezagutzeko batzuk bai ezagutzen gara, baina jente barriz da. Barriz nik ez dut ez. Hori da, ez dugu ezagutzen, orduan animeti eta...
Nik uste dut horra azkenien dela egokitzie bestien ritmora, ez? Osa, nik uste dut dela egun bat nun juntetan garen danok, eta ezin da, bueno, inaldiela egun bardien talde diferentek, eta gero juntetan gara bazkaltzeko simplemente, baina nik personalmente ikusten dut, gure jun irantzugaz, martxan oinezien, nik izteko tinungo problemarik, azkenen eskusia juntetie, egun polit bat basetie, eta ez dakit, nik uste dut holan ikusi bidala keda egun bat, eta gero beste keda batzuk, goiz entrenetan ez dakit, bale, baina ez dakit, nik uste dut ikusi egule, badaula beste alderdi bat, eta ez dakit, azkenen osasun txu mantentzeko be, positibo edana, eta ez dakit. Eta korrika doi ibiltan ez doiena, gero maire behar Hori da, klaro, ustiz. Bai.